zigarra puta, behar dut! Bai, nipi bai baina zin ja. Azigara horrekin, zenba denbora zoaz erretzeke? Ni 6 egun. Eta nik nahi dudanean, usten dut. Ja, claro. Entzun, ni 8 hilabete da erretzeke, Eta nola utzi duzu berkatu? Nei hipnosis ezinio bat inostain Bilbon, baina askoako ez da balizio izan. Beste palillo bat, bai, no? Betikeko aksinioako, no? Ez, ja, eta betik, Sí, ja. no, si está Inoiz ez hain, zu pentsatu gauza bat, erreflexio vital batein barra. Akordaitza, lucha mínima, palillo bat asuntua. Zelak aten patanzia palillo bat. Kea egun guztia Nik horiek ez ditut sartzen egotea, ez da, arnaz alerra, kea sartzen Zaiatu egotea. Zibaki jo nik ez ostela, ez baina. Ze hostia, tio. Eta gaina pentsatu gauza bat, tio. Beti, zuretzako beti izango da momentu unarretzeko, ez da? Treste zaudenan, treste zaudelako. Posi zaudenan, posi zaudelako. Lagunekin zaudenan, fumador sozial, venga, arrate. Abril Cerral, ez? Zer? Abril Cerral. Zer Zer da hori. Joder, ez da horre telestako programa hori? Ez, APM. Ez, beste bat. Tipa batek, zian bi konkursate eta batek esan behatzen bestiai antonimo bat moan, ez? Bueno, antonimo bat, saiatu izan beste hitz bat bilaketan. Esatetzen abril, maio esateko, eta tipia maio esan beharrean Cerral. Ez da hotza ikusita gabe? Ez. Ikusi. Jarri. Abril, Cerral. Abril, Cerral. Ez. Entzun, zu, Zuen. horrein, antonimoak eta ipatu dituzula, bakizu aurrekoan irakurtzen dago nintzen, eta antonimo barruan ebai, mota desberdinak zeudela. Bai. Niko ez nekien. Bai. Horrek, sinonimoa da ezberdina oso moan, antonimo bai, dauz, gradualak, elkarrekikakoak eta osagarrizak. Elkarrekikako? No, itxeinat izaten. Eta nola da hori? Azaldu. Graduala dia, bi puntuen artean gradazio bat dauenean, nahi bez, baltza eta zurixen artean, grisa dau. Barkatu, beteta eta utxik orduan graduala dia? Hori nik uste dela interpretazio kontu bat gehiago, Zuk esatu duzu transizio bat dagonean, ez? Bai. Hoi da. Eta zer gehiago esan duzu? Osagarrizak, gero adibidez horrek dira, batak bestia ez estatu iten dauenean, adibidez, legala o ilegala. Moral, inmoral. Ja, baina horre bai Bato bestia. kongo dira, ez? Legala dana ilegala bihurtu daiteke, Ez, da, bato bestia. Horretxau gradudik, momentu baten legala dan gauza bat, aldaketan zoia zen enean, ilegal bihurketan bada, ja marra pasaien da, eta jazta. Barkau, ez da gradazio. barkau. Eta orduan gu zer gea? Gu ilegalak. Hasta antonimo klase bat. Eta gero dauz, elkarrekikakuak, bata beste bai ezinenak ulertu, ez erosteko baten batek saldu inbidau, eta saltzeko baten batek erosin bidau. Ostra, hori ondo hau. Ikuketan dian bi kontraixo moan, ez? Ba, eso. Azkenean bizitzea hori da, lemio nik uste hori dela, hartu eta emon.